Kudeago landa eremurako mugikortasun plataforma bat da, non partekatu ditzakezu eguneroko joan etorriak eta baita ere ikus dezakezu mugikortasun baliabide guztiak sakanan. Kudeago 3 helburu ditu. Ingurumenarekiko jasangarriagoa delako, landa eremuan mugikortasun arrakala murrizten duelako, eta 3. izango zen herrien arteko konexioa. Kudeago beste plataformekin duen ezberdintasuna da plataforma kolaboratiboa bat dela. Erabiltzaileen artean ez dago diru hartu emanik. Aplikazioa erabiltzea oso erraza da. Deskargatu behar duzue app-ko dendetan, eta behin erregistratuta agertuko da menu bat, non ikusiko duzue sakanako garraio zerbitzu publikoak eta baita ere kotxea partekatuko duzue.